Mondragon Unibertsitateak ikasketa musikalak egiteko aukerarik ematen ez duen arren, musika taldeetan aritzen diren ikasle ugari ditugu bertan. The Convicts, Egurra eta Kito, Ingo Aldeu eta Jau taldeko partaide eta ikasleekin izan gara, eta nola elkartu ziren kontatu digute. Laki dinun baita ere, taldeki didan Inigo trompetistia, zinen ekaina aldien, 2008 eta ekaina bukaerako edo, baina hola osau ginen mitzit bai. Zaiela horren proposatu ziaten apirilean abertzaldian sartuko oten itzan, entsaio batzuk ingen itun, ikusi genuen ondo ateatze zala, ondo moldatze ginela, eta nire taldean sartu nintzen, ordu noainen bosta ondo indarria. Taldia osatzen du Arrasateko 4 gaztek, eta noiz ezagutu ginen, txikitatik kuadrillan batera ibili garet. Taldean 4 gera, 5 izatekotan egon ginen, baina azkenean gitar bakarra gera, eta ezagutze gera eskolatik. Estilo ezberdinetako musika egiten badute ere, ilusioz eta gogoz ari dira egiten euren ibilbidea. Estilo ere, eska estilo inguru hortatik egenu juti dintzet, ez? Horren berbenan aldeko apostu egin genuen, da jotze dugu, berbenan ohikoa dana. Gau repertorioa 4 orduako ina, gure kanta batzuk badazkau. Ikasketak eta musika nola uztartzen dituzten galdetu diegunean honakoa erantzun digute. Saiatzen gara geratzen astean 2 aldiz. Astelenetan eta ostegunetan, baina astelenetan etortzen gare bakarrik 3, musikia ditzen pizkat, abeslarixak ezin dau, orduan etortzen gare baterixia, gitarria eta ni, eta egun horietan saiatzen gare pizkat gure abestixak eta hola ditzen, eta ritmo berrixak ateratzen eta holan, eta gero ja ostegunetan ditzen gau pizkat ensaio generala, kontzertuei begira edo... Entxeratu dugu asteburutan. Ni hemen ikasten nago Arrasaten, askoriatzen ikasten baino Arrasaten duzten nahi, eta orduan asteburutan joan naiteke bakarrik. Egia esan ikasketak denboragatik ez diaten imitatzen entxeratzeko, baina hemen egon da asteburutan entxeratu behar dugu. Ez da erresa dena uztartzen, baina musikak ona da gau ez funtzionatzen dula hor. Kontzertu asko eskaintzea baino, ongi pasatzea eta disfrutatzea da euren helburua. Disko baten bilaguaz, baina, diskoare ez da gure helburua. Gure helburua da festaz feste ibiltzea, erromeri, eta gotxikoa xoxo batzuk ematen badia, asko zobeto. Hasi berri egitzeteko nik uste, ez gaudela kejatzeko mon, eta baita ere, hasierat eman genuen Azpeitin bertan, eta eukideun aukera gehien eukideu hori, ez? Herrietako gaztetxiek, eta nik uste da, Euskal Herriko zenbait gaztetxe, eta holako herriko festatan da, txosnatan, eta aukera ona eman digu, eta eskerra eman nahi izkidu baita ere, aukera hori eman diguen da nahi. Pauso, pauso.